Eman dizkie Bilboko kaleak aldarrikapen demokratikoz bete zituzten milaka eta milaka lagunei. Aurrerantzean, konponbiderako giltzak dinamikarekin jarraituko dutela ere jakinarazi dute. Hasi nahi dugu oraindik aurrera ere, guk lanean segituko dugula, eta ardatzen artean, gure lanaren ardatz nagusien artean, salbuespenezko legediari amaiera emateko ekimenak aurreikusiko ditugu. Gure lan gertukoenei begira, hasteko bai Bea Moie eta Etxeberriri elkartasuna adierazteko, elkartasuna eta babesa adierazteko dinamikak aurreikusiko ditugu. Izan ere, dakizuenez, etaren armagabaitzea dela eta etaren arma horiek garraiatzeagatik estatu frantseseko judikaturak inputatu egin baitituzte eta gure dinamikak ere hasteko beraiekiko elkartasuna isladatzean zentratuko dira. Bestalde, eragile politiko, sozial eta kulturala konponbiderako giltzen dinamikan barneratzea ere izango dugu helburu. Beti esan dugun bezala zenbat eta gehiago eta aniztasuna zenbat eta handiagoa den, lana errezagoa egitea baitzaigu. Eta hau egingo dugu 3 helburu nagusirekin batez ere. Alde batetik, esan bezala, salbuespen legedia eta politikei amaiera ematea eta alderdi politiko desberdinek beraien agendetan iniziatiba hauek barneratzea. Bestalde, salbuespen legedia honen ondorio denak pairatzen dituztenen egoerak hobetzeko pausuak ematea, eta bukatzeko eta nola ez, biktimekiko konpromesua indartzea. Iruñeko udalak helburu nagusitzat jarrita zeukan Joseba Sironek aginte makila hartu zuenetik. Etxerik ez dutenen auziari heltzea. Baliabideak ugaritu dituzte ordutik, baina ez da nahikoa izan beste heriotza bat eragozteko. Udaltzaingoak larunbatean topatu zuen gizonezko baten gorpua Azolo plazako banku batean. Peio Txandiano, EH Bilduren programa zuzendaria ofizialki da koalizioaren lehendakarigaia Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetarako alderdikideen 94% babesa jasota. Hala jakinarazi du alderdiak Bilboko Bizkaia aretoan egin duen asanbladan. Asteazkenetik hona 3 langile hil dira Euskal Herrian, Arriben, Muxikan eta Funesen gertatu dira lan istripuak. Azkena izan da Arribekoa astelehen honetan gizon bat 8 metrotik erorita hil ostean. Musikagintzan, infrasoinuak berri txarraken azken diskoa argitaratu zenetik 7 urtera, Gorka Urbizuk 2019an taldearen amaierarekin etorri zen isiltasun diskografikoa hautsi du ezustean. Hasiera bat diskoa kaleratu du gaur astelehenarekin. Paul Elizondo lankideak azalduko digu. Berritxarrak taldeak 2019an ibilbidea bukatuta ere, doinu berrien bila aritu da. Gorka Urbizu eta Bakarkako lehenbiziko diskoa atera du. Disko berrian doinu aski biluziak bizaratu ditu eta soinu geruza gutxi metatu dituela abestietan adierazi du artistak. Jeidan grabatu du diskoa eta Jordi Matasek abestietan ere lagundu du abeslari gisa. Gauzak horrela xe daude, eta ez da gaur
gauza bera nire adiskide. Gabon eta ongi etorri, 8:30 pasata iritsi zaigu albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan pasadain larun batean Bilboko kaleetan izandako manifestazioa izango dugu hizpide. Bertan izan zen 11 telebista eta manifestazioan parte hartu zuten herritarrekin hitz egin genuen. Ikusi. Urtero, txikitatik. Txikitatik guraso ginta urtero eta aurten beste urte batez, unea. Ez da, gidatzen lehenengo aldia bai, baino txikitatik etorri gea, eta etortzen segiko dugu arrazoia daren bitarten. Badia urte batzu bai, etortzen garela bai. Nik uste, bain ja presoen dispertsioa eta bukatu dela, baina hain dikan barruan daudela kontuan hartuta, hain dikan apoioi erakustea garantzitsua egiten zaigulako, hona etortzea. Arrazoia, preso eta ieslari guztik etxen nahi ditugula. Salbuespeneko neurrik bukatzea, eta ja pausa eman deu, gehienak Euskal Herrin daude batez, eta hori, danak etxean aske dauden arte, tortzen jarraituko dugu. Baingo ze hau bukatu da, salbuespeneko egoera hau, etxen ari dian presoekin, bukatu da, etxen ari dian hirugarren graduekin, baldintzapeko askatasunakin ez dago eskubiderik, eta baingo ze hau konpondu diako da, behin konbibentzia eta elkarbizitza eta indartzen nahi badugu. Bai, animo, ez dait, animo. Zuek barutik jarraitu eta gu jarraituko gu kanpotik borrokatzen. Maite zaituztegula, gazteok zuekin gaude, eta kanpoan itxengo zaituztegu. Bueno, animo eta aurten bai izango dara azkena. Hau moitxu inbia da eta animo asko hor barruan zaiten guztioi eta berrikusten kalian aurten. Hezkuntzan ere izan dute aldarrikapenik. Beskoitzeko ikastolaren kanporak eta prozedura abiatu da. Ofizialki jakinarazi diote Beskoitzeko ikastolari uztailaren 6-rako lurrak uzteko agindua. Hau dela eta pasaden ostiralean urtarrilaren 12an protesta egin zuten Beskoitzeko ikastolako gurasoek. Hezkuntzatik hizkuntzara goaz. Hizkuntza aniztasunaren aldarria egin baitute Kadizen Las Hijas de Neptuno haurren txirigotaren eskutik. Entzun. En galego, sauna, mariñeira, cantiga.
Euskarari ekarpena egin zion hizkuntzalari, politikari eta idazlea izan zen Jose Luis Álvarez Parantza Txillardegi. Duela 12 urte zendu zen eta geroztik senide lagun eta euskaltzalek bat egin dute urtero Antiguako Gaskonia plazan ura omentzeko. Oraingoan euskaltzalearen ekarpena nabarmendu eta udal liburutegia Txillardegiren izenean jartzeko eskatu dute omenaldian. Uste dut Txillardegiren ekarpena, bai politikan, bai hizkuntza aldeetan, bai soziolinguistikan, bai kulturgintzan, literaturan, ikeragarria izan dela, eta gaur egun, hizkuntza aldeetan esate baterako ditugun ekarpen asko berari esker, berari zorbizio. Gustua izan dadin gure izendegia, Txillardegin behar du liburutegia. Txillardegin behar du liburutegia. Osakidetzara goaz, izan ere, labek irregulartasunak antzeman dituelako Osakidetzak enpresa pribatuekin sinatutako 281 kontratutan. Horien bidez, 8 milioi euro esleitu dituztela jakinarazi du sindikatuak. Indarkeria matxistari dagokionez badugu berririk. Gasteizko udaltzaingoak 4 gizon atxilotu ditu asteburuan indarkeria matxista egotzita. Gaizadatuz, aipatu dugu lerroburuetan ere, etxerik gabeko pertsona bat hilda Iruñean. Udaltzaingoak larun batean topatu zuen gizonezko baten gorpua Azuelo plazako banku batean. Iruñeko udaleko zinegotzi Jose Abaurreak esan duenez, gaia konplexua da, herritarrari behin baino gehiagotan eskaini zaizkio udalak dituen baliabideak eta ez ditu hartu nahi izan. Etxerik gabeko gizon bat Don Iban Euzoko Azueloko monasterio plazan hilda aurkitu dute.
Polizia municipalak heriotza arrazoi naturalengatik gertatu dela adierazi du. Iruñerriko etxebizitza sindikatuak elkarretaratzea deitu du kapitalismo hiltzailea lelopean arratsaldeko 6etan Iruñeko udaletxe plazan, aste honetan gertatutakoa salatzeko. Heriotza ostiraletik larunbaterako goizaldean gertatu zen, naiz eta gorpua atzo aurkitu. Etxebizitza sindikatutik egoera hau salatu dute eta elkarretaratzarekin bat eginen dute. Iker Narbona bozeramaileak kasu hau salatzeaz aparte gizartea kritikatu du. Salatu nahi duguna da gizarte kapitalistaren funtzionamenduaren ondorio diren heriotza mota hauek. Izan ere, gizarte kapitalistaren funtzionamenduak berak eragiten du milaka eta milaka pertsona miseriara kondenatuta egotea. Eta kasu honetan, etxebizitza baterako sarbiderik ere ez izatea. Une honetan, Iruñeak 3 baliabide ditu jasotako eskarari erantzuteko. Trinitarioen aterpetxea gaur egun 58 plaza dituena, Andre Apostolikoen eraikin zaharrean prestatutako aterpetxe berria, oraintxe 60 plaza dituena, eta azkenik hotz boladagatik eskaini dituzten ostatuak. Haietatik 11 logela bikoitz erabili direnak modu egonkorrean eta eskarian dieneko gauetan 18 logeletara iritsi direnak. Iruñeko udal gobernu berriak hain zuzen ere etxerik gabeko pertsona guztiak artatzea ezarri zuen lehentasunen artean. Sindikatutik erabaki hau kolokan jarri dute ilusio faltsua dela helaraziz. Ertzaintzak ikerketa abiatu du Bermeon goizaldean hilden emakume baten heriotzaren inguruan. Paul Elizondo lankideak dakar berria. Euskal Osasun Garraioen greba hasi zenetik 229 anbulantzia saboteatu dituztela adierazi du Pauek. Euskal Anbulantzia Zerbitzua arduratzen den enpresa sabotaje hauen azkeneko biktimak Bermeo eta Gernikako baseko ibilgailuak izan dira. Bermeoko bizilagun baten heriotza ari da ikertzen ertzaintza, bihotz eta arnaz gelditzea izan zuen, baina ezin izan zuten ospitalera eraman 2 anbulantziak saboteatuta zeudelako. Sindikatuek hala ere adierazi dute 15 egun gehiago luzatuko dituztela greba egunak. Bermeoko bizilagun baten heriotza ari da ikertzen ertzaintza. Bihotz eta arnaz gelditzea izan zuen, baina ezin izan zuten ospitalera eraman 2 anbulantzia saboteatuta baitzeuden. Anbulantzia zerbitzua arduratzen den enpresak salatu egin zuen, ertzaintzaren eta guardiako epaitegien aurrean Gernikako anbulantzia batek gurpiak zulatuta eta kristalak hautsita zituela. 71 urteko gaixo bat Bermeon bihotz eta arnaz gelditzarekin artatzera zioanean. Bermeoko baseko ibilgailua zen emakumea artatzera joan behar zuena, baina saboteatuta zegoen eta ezin izan zuen premiazko laguntzarik eskaini erasoaren ondorioz. Desde octubre hasta la fecha, todas las ambulancias de Vizcaya han sido atacadas y en alguna ocasión se ha dejado una zona con más de 500.000 de habitantes sin una respuesta inmediata. Hala ere, sindikatuek beste 15 eguneko greba deialdia egin dute Euskal Osasun Garraioan, urtarrilaren 8tik 21 arte. Greba egunak iazko urrian hasi ziren. Haren aldarrikapen nagusia da azpi kontratatutako ambulantzietako langileen lan baldintzak Osakidetzako langileenekin homologatzea. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez, azken egunotan 30 anbulantzia inguru lokalizatu dira kristaletan, gurpietan eta antzerako ispiluetan kalteekin. Delituzko ekintza horien ondorioz atzeratu egin dira egin barreko zerbitzuak. Ertzaintzak dagokion ikerketa jarri du abian gertaeren nondik norakoak argitzeko. Geroz eta ohikoagoak dira kale eta monoziklo edo patinete elektrikoak ikustea. Honelako ibilgailuak erabiltzen dituztenentzat adibili. Gaurtik aurrera debekatuta egongo da metro eta tranbiara patinete elektrikoak sartzea. Euskotrenen eta Bilboko metroaren arabera segurtasun arrazoiengatik hartu dute erabakia. Metro Bilbaok eta Euskotrenek patinete eta monoziklo elektrikoen sarrera debekatu du. Erabakia, 2 operadoreek eskainetako zerbitzu guztietan izango du eragina, bai Bilboko metroan, zein Bilbo eta Gasteizko tranbietan, edota Euskotreneko trenetan. Ibilgailuetan ez ezik, debekua Atondo eta Nasetara edatzen da ere. Validazio lineatik aurrera patinete edo monoziklo elektrikoekin pasatzea debekatuta egongo delarik.
Elementu hauek azken urteetan sortu dituzten gorabehera larriak dela eta hartutako erabakia izan da hau. Gailu hauen bateriek eragindako sute eta deflagrazioak ekiditeko asmoarekin. Erakundeetatik azaldu dutenez, bidaiarien segurtasuna bermatzeko neurria izango da hau. Garraio publikoa erabiltzen duten pertsonen osotasun fisikoaren kontrako arriskua murriztuko duena. Neurriak tolestutako patinete edo monoziklo elektrikoak garraio bideetan igotzeko debekua ezartzen du. Hauek garraio poltsa edo motxiletan egonda ere. Debekuaren ondorio negatiboak murrizteko asmoarekin hori bai, Metro Bilbao eta Euskotrenek ETS-erekin batera, sareko zenbait puntutan patineteak aparkatzeko eremuak irekiko dituztela iragarri dute. Politikan EH Bilduk ofizialki izendatu du Peio Otxandiano lehendakari gai. Dekadentziala ambizio hautatu behar dela esan du EH Bilduko lehendakari gaiak eta ziklo aldaketa atzera ezina dela ziurtatu du. Dekadentzia ala ambizio. Hori da hurrengo hauteskundetan jokoan egongo den dilema. Eta gure ustez, eta nire ustez, gauden lekuan jarraitzea ez da aukera bat. Berdina egiten jarraitzea ez da aukera bat. Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako politikagintza instituzionalak behar du puntu eta parte bat egin. Ziur naiz, datozen hilabetetan posible egingo dugula, martxa den ziklo aldaketa atzera ezina egitea. Nazioartean gaur-gaurkoz eta inkestek diotena kontuan hartuz gero, Donald Trump izango da alderdi errepublikanoaren hautagaia datorren azaroaren 5ean egitekoak diren Amerikako Estatu Batuetako presidentetzarako hauteskundeetan. Oraindik ordea, 10 hilabete falta dira horietarako eta tarte horretan kanpaina betean igatze handi bat jasatekoa da 2017 eta 2021 artean etxe zuriko maizterra izandakoa. Batez ere, lau zigor auzibide daudelako Zabalikaren kontra eta Maine zein Colorado estatuek haren hautagaitza baliogabetu dutelako argudiatuz 2021an Kapitolioaren aurkako matxinadan parte hartu zuela. Beraz, ikusteko dago datozen asteetan auzitegietatik iritsiko diren berriek edo horiek hartuko dituzten erabakiek eragingo ote duten bozkatzaile errepublikanoek iritzia aldatzea eta alderdiaren beste hautagai bat babestea. Gutxienez 5 urtez, 2012 eta 2016 artean, Kataluniako alderdi independentistak legez kanpo ikertu eta horien aurkako kanpaina mediatikoak asmatu eta bultzatu zituen orduko Espainiako gobernuak. Eldiario.es atariak eta La Vanguardia egunkariak egin eta gaur kaleratu duten ikerketa baten arabera, mugimendu horien guztien berri zuen Espainiako gobernuko presidente ohi Mariano Rajoyk. Hain zuzen, gaurkoak ez dira Katalunia operazioaren harira kaleratu diren lehenengo froga eta ezagutarazpenak. Baina lehen aldiz, gaurkoek adierazten dute ekintza horien guztien berri zuela garai hartako gobernuko presidenteak. Are, gobernuaren datuen arabera, Rajoyk eta Jorge Fernández Díaz Espainiako barne ministro ohiak eman zuten operazioa abian jartzeko agindua 2012ko diadaren ondoren. Ikerketaren egileen arabera, polizia talde batzuek sortzen zituzten Kataluniako alderdi independentisten aurkako informazio faltsua zekarten dokumentuak eta horiek Fernández Díazen bulegora bidaltzen zituzten. Salaketa faltsu horiek osatzeko poliziak informazio konfidentziala eskuratzen zuen hainbat ministerioetatik. Hala nola, Ogasunekotik. Hori bai, ikerketa horiek guztiak legez kanpo eta poliziako organo desberdinetan erregistratu gabe egin zituzten Jose Manuel Villarejo Espainiako poliziako komisario ohiaren gidaritzapean.
Ekonomia gaiei begira, 6 urte bete dira Euskal Herriko pentsiodune mugimenduak pentsioduinen aldeko borroka hasi zuela. Urte muga ospatzeko hainbat ekintza egin dituzte Euskal Herriko txoko desberdinetan. Kafeko zuzendari Andres Arizkorretari Gipuzkoako urrezko domina eman diote. Gaiak zer esan handia izan du. Aldundiak Gipuzkoako urrezko domina eman dio Andres Arizkorreta Kafeko presidenteari. Andres Arizkorreta Garziaren bizitza eta ibilbide profesionala saritu dituzte Foru Jauregian egindako ekitaldian. Eider Mendoza diputatu nagusiak egindako lana aitortu edo eskertu dio Kafeko egungo presidenteari. Azken hamarkadetan, gure enpresen garapenean lidergoa izan duen enpresari belaunaldi oso batekin lotzen da Andres Arizkorreta Garziaren bizitza eta lan ibilbidea. Andres Arizkorretak 40 urte baino gehiago eman ditu Kafe enpresan. Eda Mendozak dio Arizkorretak erakutsi duela enpresa baten garapena eta giza garapena ez direla kontraiarriak. Eraiki daitekeela enpresa eredu lehiakorra, pertsonen ongizatea eta garapena kontuan hartuko duena. Ez hori bakarrik, pertsonen garapen pertsonala eta profesionala garatuz, ekipoak sortuz eta ardurak banatuz, enpresak are eta lehiakorragoak bilakatzen direla. Gipuzkoako ordezkaritza sozial, ekonomiko eta instituzional zabala elkartu du ekitaldiak, baita omenduaren hainbat senitarteko eta lagun ere. Gipuzkoako urrezko domina jasotzagatik eskertuta agertu da Kafeko presidentea. Onartu beharra dut oraingoan hunkitu egin naizela. Ez nuen sekula pensatuko domina hau merezi nezakeenik. Kafeko presidenteak hasieratik bere enpresa estrategian egon diren oinarrizko bideia nabarmendu ditu, teknologia eta nazioartekotzea. Ezin daiteke hemengoa mantendu nazioarteko presentzia sendorik gabe. Sustraiak hemen bai eta sakonak gainera, baina adarrak mundu osoan zehar banatuta. Euskal ekonomiak datozen urteetan izango dituen erronka nagusiei erabakitasunez aurre egitera dei egin du. Hori horrela iraunkortasuna, arrisku demografikoa eta adimen artifiziala azpimarratu ditu. Esan bezala, gaiak zer esan handia izan du, Kafeko zuzendaria Palestinaren aldeko oihu eta ertzaintzaren kolpen artean saritu bai dute. Enpresa Jerusalemgo tranbia egiten ari dela eta Palestinarekin elkartasuna ekimenak elkarretaratze zaratatxua egin du Aldundiaren atarian eta txistu eta Palestinaren aldeko oihu artean egin diote harrera Arizkorretari. Ertzaintza manifestarien aurka oldartu egin da borrekin zenbait kolpe joaz. Gipuzkoako Foru Jauregian urrezko domina Andres Arizkorreta Kafeko presidenteari ematen ari zirela kanpoan bestelako giroa zegoen. Kafe enpresa Jerusalemgo tranbia egiten ari dela eta Palestinarekin elkartasuna ekimenak elkarretaratze zaratatxoa zuen deitua Aldundiaren atarian. Txistu eta Palestinaren aldeko oihu hartan egin diote harrera Arizkorretari, eta orduan ertzaintza herritar hauei oldartu zaie, borrekin kolpatzeraino.
Hamarnaka pertsona zeuden elkartuta, izan ere ekimena salatu du Gipuzkoako Foru Aldundiak Kafen Israelekiko kolaborazioa saritu duela, presidentari gipuzkar guztien izenean orezko domina emanez. Onartezina dela deritzote. Jerusalengo tranbiaren proiektuak palestinarren jabetza konfiskatzea, lurralde palestinarra anexionatzea, Jerusalengo auzoetatik biztanle palestinarra kanporatzea eta kolono sionistak Palestinako lurralde okupatuan ezartzea ahalbidetzen duela deitoratu du Palestinarekin elkartasuna ekimenak. Testuinguru honetan urtarrilaren 27an denok Palestinaren aldeko ordiziako manifestazio nazionalarekin bat egiteko deia egin dute ekimenetik. Errefuxiatuen krisi globalak ez duetenik. Caminando Fronteras gobernuz kanpoko erakundeak monitoreo derecho a la vida, txostenaren edizio berrian, monitoreo derecho a la vida esan bezala, egindako balantzea da. 6.618 hildako izan dira mendebaldeko muga Euroafrikarrean. Horien artean, 384 haur. Bada ezin daukatu migrazio mugimenduek markatutako une historiko batean bizi garela eta milaka pertsonek haien herrialdeak atzean utzi behar izaten dituztela bizitza hobeago baten bila. Bidaia horietan bizitzak salbatzea dute helburu asistentzia ontziek eta gurean ezaguna dugu Aita Mari asistentzia ontzia. Gaiaz hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Leire Motriko, SMH Aita Mariko kidea. Kaixo Leire. Kaixo Gabon. Konta iguzu, zein da egun Mediterraneo itsasoan dagoen egoera? Ointxe bertan, eta oindala urteak daramatza, krisis humanitario itzela dana, ez? Azkenean, jasaten ari dugun egoera, bilakatu du Mediterraneoa munduko frontearik arriskutsuena eta heriotz gehien daramana. 2014tik hona, ia 30.000 pertsona erunditu frontera honek. SMH Aita Marirentzat, ezer gutxi dakienarentzat, zertan datza zuen lanak orduan? Zer da asistentzia ontzi bat? Gu gobernuz kanpoko organizazio bat gara, Salvamento Marítimo Humanitario, eta bertatik bildu gehiu zen fondo nahiko gure Aita Mari itsasontzia erosteko. Itsasontzia hau da asistentzia ontzi bat, zuk esan duzu moduen, eta gure funtzioa da bertan Mediterraneora gerturatzea eta bertan dagoen egoera lehengo eta behin salatzea, bertan gertatzen denaz informatzea, eta gure bidaian aurkitzen dugun pertsonei asistentzia sanitario edo egin berrek izatekotan erreskateak egitea, ez? Bai, erreskateak aipatu dituzula, ontziak 1.257 pertsona inguru lagundu ditu guztira orain arte egindako 11 misioetan, nolako izaten da asistentzia behar izaten duten pertsonaren profila? Danok datoz egoera latzetatik, ez azkenean itsasoratzen diezen pertsonak behar baten edo zeozertatik ieska dabil. Arrisku hain handia den leku batean murgiltzeko atzean izteosuna oso krudela izen behar da. Orduan egoera izaten da nahiko delikatua. Bakoitzak bere motzila dakar, ez fizikoa, psikologikoa bebai, eta kontua handiz tratatu bidiezen egoerak diez. Gu egizezan denbora gitziago ematen da biez gugaz, izar behar denean gure itsasontzia egoten diezenetik portu seguru batera eruten dugu zen arte, baina beti ere saiaten gara kontuz eta hurbiltasun estrategia. Azkenean haien bidaietan jasandako egoera inbortitzek baiotzi apurbet mespidantzaz aurkitzea lehenengo kontaktua. Behin lehenengo kontaktua pasata, azten die zabaltzen eta eskertzen eta dana, eta askotan bere historia kontetan, ez diezenak bat ere errazak guretzako, ez? Pertsona bakoitzaren motxila eta bideia desberdina izango dela ziur gaude, izan ere, haien perfila oso estereotipatua dagoela esango zenuke, kanpora begira, aurre iritziz josia dago? Bai, azkenien gu Europa zuri privilegiatua gara,
eta hemendik ikuste guzen pertsonak dekoguz ideia eta ideario bat sortuta, ez? Askotan latza eta ez oso ongi etorri da bideratua. Jasateogu zan komentario askok, diez hemendik gure kontrako jarrerak ere jasan ditugu. Azkenean, gaur egun gizartea solidario bada ere, badau aldarde bat oso radikala dela bestalderuntz. Eta askotan ez dabiela ulertzen pertsonak, beste itsasoko aldetik etorri eta beste azalea kolore izen da ere, beste hizkuntza bat egin da, berba egin da pertsonak diezela. Eta askotan bakarrik txok eta osku edo suspenditu egite osku zifrak, hainbeste, haindixek diezen zifrak. Baina kontatu behar gara, zifra bakoitzaren atzean pertsona bat dagoela. Bai, eta azkenean antolakuntzaren aldetik nolakoa izaten da asistentzia egun bat, orduan emozio handiko eguna izango da, suposatzen dugu, ez? Bai, emozio baino tentzio handiko egoera izan daike. Azkenien gure misioak 2 hilabeteko iraupena izaten dute eta gu misio bakoitzeko 2-3 erreskate emon leikez. Orduen gu lehenengo pazientzia da, itasontzian txiki batean ekipo osoa sartuta dago, eta egoera eta egun hori erreskate egun bat emoten danean, lehenengo da gu kalman egotea, gu mantentzea tranquiltasuna, ez? Eta gero ja haiengana hurbiltzean, ikusten da askotan mesfidantza hori, pentsetan da bi igual kostaldeko guardia garela, eta buelta bi eguzela berriro atea diezen porture, orduen lehenengo kontaktua, lasaitasuna ez egin, azaltzea, ez garela guardiarik, ez dugula devoluzioen kaliente esaten dana ingo, eta bakarrik laguntzera gatozela. Hori behin gerta lehenengo kontaktua inostean, baina da laguntzea egoera ikusten zelakoa denez, badau non behir dabela asistentzia sanitarioa, zenbat pertsona dauzen, zenbat emakume, zenbat ume, da egun luze bat azkenean egiten dana, tramite askoen bidana, prozesu kontu zerun bidana, eta segun zenbat pertsona dauzen, tentzinoak sortu aldiezenak, ze igual heltzen garenien, zalupa dau, purtzear edo oso eskoratute, orduen denboraz mugatute gauz. Tentazio oso tentzuak, baina ja behin hori superata ikusten edo sentitzen den sentsazioa da haientzako erakusten da ben eskerrona eta hori postasuna, ez? Ja itsasontzi edo segurtasuna ematen da ben ontzi batean egoteaz. Protokolo ugari izango dituzue orduan, eta aurrera begira, gobernuz kanpoko erakundetik diru bilketa hasi zenuten, SMH eta Marik Mediterraneoan pertsonak erreskatatzeko urteko lehen misioari ekin ahal izateko. Azken berrien arabera, eskatzen zenituzten 24.000 euroak gainditu dituzue, albiste pozgarria da zuentzat? Bai, oso pozik gauz. Azkenean aurten gure egunein da inoiz baino misio gehiago erun aurrera, eta azkeneak hori eskaten da bena da errekurtso asko. Orduen planteago kanpaina hau proba moduen ikusteko ea norartino lortu dezakegun hori objektiboa. Oraingoz, uste ja 26.000 paseo guzela, orduen superpozik gauz, horrek gaztueko intzeku briten da bie urteko lehenengo misioen gasolina, eta ia janaria, misioako janaria. Orduen hori laguntza ikaragarria da eta eskertu behar dana gauza. Azkenien guregan konfiatzen daben pertsona guztizen lana da, ez? Eta esfortzua, eta eskerrik asko. Bai, azkenean diru hori banatzerakoan, janarian, gasolienan eta beste hainbat gastutarako erabiliko duzu, ezta? Diru kantitate hori. Bai, hori da, kanpainan sartzen bazarie, gure sare sozialetan dagoena, dekogu odan azaldute, transferentzia osea guregu transmitidu, eta orain arte, hori gasolina, janaria, gero itsasontzia, azkenien arrantzontzi zahar bat da,
konponketa batzuk behar ditu, horrek eguneratzea, eta bestelako gastu batzuk. Aipatu duzu, aurten, inoiz baino erreskate gehiago egin nahi dituzuela, zein da oraingoz duzuen helburua? Bueno, oraingoz, lehenengo misioa zelan doien probe jogu, baina gu bete dituguz bi hilabete itsasoan, 2 hilabete deskantzo, 2 hilabete itsasoan. Gure eguna da, aurten saiatu erreleboa bat sartzen bertan, eta deskantzuko 2 hilabetetan beste tripulazio batek itsasontzia mantentzea beste misio baten, ez? Orduen, hori da gure froga plana oraingoz. Orduan, noiz izango da hurrengo misioa? Ziogu esan den data zehatzaz, azkenien permisuegaz, itsasontzia martxan jartzeaz eta honi, beti dekoguz horrek gora berak. Baina, bueno, urtarriak 19 tripulazioa itsasontziera bueltatzen da, eta hasten da jartzen martxan, praktikak egiten, voluntarioak formetan, eta pentseta hogu, igual, urtarri amaiera, otsaila hasiera bitartean izango dela itsasoratzea. Kontuan izango dugu data hori orduan, mila esker Leire Motriko, SMH eta Mariko kidea gaur gurean biltzeagatik, eta zorte hon hurrengo misioan. Mila esker. Ekonomiara itzuliko gara, esan bezala, hainbat gaien artean, urteroko Intermon Oxfam elkartearen txostenaren arabera, munduko biztanleen bieren 2019an baino pobreagoak dira. Alegia, munduko populazioaren 98% duela 5 urte baino baliabide ekonomiko gutxiago ditu. Bada, egungo egoera ekonomikoaren isla ere bada bizitzaren garestitzea. Horregatik, sasoia jubilatuen elkarteak bizitzaren garestitzearen inguruko mahai ingurura deitu du. Bizitzaren garestitzea salatzeko eta horren inguruan hausnarketa egiteko mahai ingurua deitu du sasoia jubilatuen elkarteak. Pandemiaren ostean, elkarteari bultzada bat emateko asmoz, sasoiaren barnean hausnarketarako batzorde ezberdinak sortu ziren. Haien artean, komunikazio eta iritzi batzordea. Batzorde horren helburua pentsiodunei eragiten dien gaien artean eztabaida piztea da, eta horrela, erosketa saskiaren igoerarekin batera, gai horren inguruko iritzi bilketa bultzatu zuten. 180 pertsonek parte hartu zuten iritzi biltze horretan, eta ondorio gisa, bizitzaren garestitzearen inguruko hausnarketa zabaltzea erabaki zuen batzordeak. Prentsaurrean salatu nahi izan dute, beti aurkitzen dela justifikazioa prezioen igoerarako. Baina horren atzean, interes espekulatibo handia eta kontrol politiko eskasa dagoela azaldu nahi izan dute. Horren atzean, interes espekulatibo handia eta kontrol politiko txikia dagoela pentsatzen dugu. Pertsona askok sufritzen dute beren erosketa mailari eusteko. Korporazio handien aberastasun lotsagarria eta aberastasun handiak ikusten dituzten bitartean. Kasurik onenean, pentsioak KPI-arekin handitzen dira, eta erosketa saskia elikagaiak 7,3% igo dira 2023an. Gaiaren inguruan sakontzeko, mahai ingurua deitu dute urtarrilaren 18an bizitzaren garestitzea ez dela saiestezina lelopean. Bertan, Juan Carlos Longas eta Edurne Larrañagak parte hartuko dute. Horrekin batera, kontzentrazioa izanen da Korte Ingles parean bizitzaren garestitzea salatzeko. Bizitzaren garestitzeaz gabiltzala, Nafarroako alokairuek gora egin dute marka historikoak hautsiz. Alokairuak beste maksimo bat ezarri du Nafarroan, 10 urtean soldatak baino 5 aldiz gehiago igondoren. Azken urtean 5,4 inguru igo izan da, hitzarmen bidez araututako soldaten igoera baino ia puntuetardi gehiago, eta horrek marka historiko berri bat austera eraman du. Foru erkidego osoan metro karratua 9,6 eurokoa da, eta Iruñean 10,5 euroraino igo da kopuru hori. Datu errealak jarriko bagenitu, duela 10 urte Iruñean 80 metroko pisu bat alokatzeak 620 euro kostatzen zuen. Gaur egun 950 eurotara heltzen da. Lezkairu auzo garestienetarikoa izango litzateke. Iruñerri osoan etxebizitza bakarra legoke 3 logela dituena, 750 euro baino gutxiagoren prezioan. Horrek, etxebizitza partekatzera behartzen du gero eta pertsona gehiago, eta are gehiago gelakako alokairuaren merkatua indartzen ari da. Are errentagarriagoa naiz eta arriskuak izan jabeentzat.
merkatuak alokairurako eskuragarri dagoen etxebizitza falta larria erakusten du. Egoera hori aspaldidanik errepikatzen da, eta horrek lagundu du kobratzen diren prezioak igotzera. Iruñerrian gainera etxebizitza parkearen okupazio maila Espainiako altuenetakoa da, etxebizitza huts gutxirekin. Begoña Alfarok, Nafarroako etxebizitza sailburuak dioenez, alokairuen prezioetan limitea jarriko dute. Nafarroan jarraituz, baina aurrekontuei begira, Iruñeko udalean aurrekontuak martxoan aurkeztuko dituztela jakinarazi dute. Asteleen goizean ospatu den prentxaurrean, EH Bilduko zinegotzi eta udal batzordeko bozeramaile den Jose Abaurreak iragarri du martxorako izanen dituela Iruñeko udalak aurrekontuak prest. Abaurrearen hitzetan, ezoiko egoera bizi du udalak Kristina Ibarrolaren ekipoak ez zuelako aurrekonturik proposatu, eta horrek hiria blokeo egoeran mantentzen du. Ese, como sabéis y como habíamos comentado, era uno de los grandes ejemplos del bloqueo al que estaba sometido la ciudad. Y en este caso se puede decir de muchas maneras, pero en este sabéis perfectamente que la anterior alcaldesa dijo expresamente que no iba a presentar el proyecto de presupuestos, que no estaba en esa disposición, y en nuestra opinión es otra de las grandes prioridades, por no decir la primera. La ciudad necesita presupuestos. Azaldu nahi izan du, lanean daudela lehen momentutik udaleko ekipo ezberdinekin haien beharrak entzuten eta aurrekontuak elkarrekin prestatzeko. Udaleko kontuek aurreko urtekoak baino gastu gehiago izanen dute eta blokeatuak izan diren proiektu guztiak martxan jartzea ahalbidetuko dute. Aurrekontuez gain beste gaietaz aritzeko parada izan du Abaurreak. Eta kazetarien galderei erantzunez, asteburuan hilik agertu den kalean bizi den gizonaren inguruan ere adierazpenak egin ditu. Pena handitze hartzen dugun berria egia da eta nik uste hori azpimarratu behar dela, ez dela izan udalak eskaintza bat egin ez duelako, baizik eta eskaintza hori egunean bertan ere egina zegoen, da beste arrazoi desberdinengatik, bakizu hori kontu oso delikatuak eta pribatuak direla, eta guk nahiago dugu ez hori ez komentatzea publikoki. Ikusi beharko da, hemendik martxora nola doan aurrekontuen asuntua, baina aurre ikusten da EH Bilduk Iruñeko udaleko bazkideekin batera kontuak onartzeko eragozpenik ez duela izango. Jon Hernández Kirol kazetaria izan dugu gaur eguerdian gurean, Kirolen inguruko albisten berri emateko. Entzun. Gaixo eguerdion, bai, kirolari dagokionez, larun bateko Euskal Derbia azpimarratzeko nagusiena. Atletikek 2-1 Real Sociedad irabazi zuen Samamesen Berengerren 2 golei esker. Zurigorriak errebantxa hartu zuten Txuri-Urdinen kontra denboraldiko lehen neurketan porrota jasostean. Berenger izan zen lehen zatiko protagonista argia eta berak ireki zuen markagailua 30. minutuan. Area txikian leku aurkitu ostean baloia sarera bultzatu zuen. 42. minutuan Nico Williamsen jokaldia heldu zen. Guruzeta errematatzen saiatu zen, baina Zubeldiak eragotzi egin zion eta Berengerrek baloia solte harrapatu eta ate barrura bidali zuen. Bigarren zatiko azken zatia trabatuagoa izan zen, baina bi taldeek presioa egiten jarraitu zuten bi aldeetan. Egin zuen gola baloia bularrekin sareratuta. Azkenean garaipena bilbotarrentzat izan zen eta oraingoz 3. postuan kokatzen dira txapeldunen ligako postuetan hain zuzen ere. Erreala 6. da, Atletik 9 puntu baino gutxiago izan da. Beste alde batetik Alabesek garaipen oso garrantzitsua lortu zuen Sánchez Pizjuanen Sevilla irabazten 2-3. Luis García Plazaren mutilak 1-2 jarri ziren, baina etxeko taldea bina markagailua berdindu zuen. Azken txampan Ruben Duarte 3. gola sartu zuen eta oso garaipen garrantzitsua eman zion talde babasorrei. Orain, Gasteiztarrak Atletiken aurka Errege Kopan jokatuko beharko dute bihar Samamesen. Bestalde, Osasunak ez zuen bere liga norgehiagoka jokatu, Espainiako Superkopari baizen pasaden astean. Iruñarrak Kopan ere konpetiziorako itzuliko dira, Errealaren aurka hurrengo asteazkenean. Emakumeek bai jokatu dute eta gure lehen mailako taldeak garaipena lortu egin dute, Erreginaren Kopa neurketetan. Atletikek eta Erreala Madrid Club de Futbol eta Sporting Huelva gainditu zuten final laurdenetara sailkatzeko. Alabez, Gloriosasek ezin izan zuten Atletico Madrilen aurka eta porrota jaso zuten 1-2. Gainera, emakumezko saskibaloian, IDK Euskotrenek irabazi zuen Kutxabank Arazkiren aurkako Euskal Derbia, 73 eta 47 emaitzarekin igande honetan.
Ondorioz, Gipuzkoako taldeak sailkapenaren goialdean jarritzen dute 10 garipena eskuratuta. Arabako taldeak aldiz 7 partida irabazi ditu orain arte eta jaitseratik urrun jarraitzen dute. Gizonezko saskibaloian Azurne Bilbao Basketek galdu egin zuen Morabank Andorraren aurka. 87 eta 78ko emaitzarekin Endesa Ligako 18. jardunaldiko partida. Tobias Bjork Bilbao Basketen jokalari ohia partiduko saskiratzaile onena izan zen 20 puntu sartuta. Baskoniak Baxi Manresa gainditu zuten 82 eta 80 Howard bigarren zatian emandako erakustaldi ostean. Estatu Batuarrak 20 puntu sartu zituen hain zuzen ere. Eta azkenik, Sara Gigantekek irabazi du Down Under Tourra azken etapare irabazita Australian. Txirrindulari australiarrak irabazi du emakumezkoen Down Under Tourreko 8. edizioko tituloa 3. eta azken etapa garaipena lortuta. Gigantek eraso jo zuen azken igoeran helmugarako 2 kilometro pasatxora eta bakarrik heldu zen helmugara 16 segundoko aldea atera zion Nienke Binke holandarra eta 27 segundoko aldea Nev Bradbury eta Amanda Spratt herrikadiei. Bertsolaritzara begira, urtarrilaren 28an hasiko da Arabako bertsolari txapelketa. Arabako bertsozale elkarteak igande honetan aurkeztu du Arabako bertsolari txapelketaren 2024ko edizioa Amurrion. 16. edizioa izango da urtengoa eta gainera 1984an antolatutako lehen Arabako txapelketaren 40. urteurrena ospatuko dute. Arabako bertsolari txapelketak 40 urteko bidea beteko du urtarrilaren 28 eta martxoaren 16 bitartean burutuko den edizioarekin. 18 bertsolarik hartuko dute parte eta 6 izango dira Gasteizko printzipal antzokian egingo den final handira ailegatuko direnak. Finalean egoteko hori bai, final laurdenak eta final aurrekoak gainditu beharko dituzte. Lehenengo saioa Izarran izango da urtarrilaren 28an. Txapelketa Oionera helduko da ere otsailaren 4an eta Aramaiora hilabetearen 11an. Hiru zita hauetako irabazleek Aramaion eta Dulantzin burutuko diren final aurrekoetan egongo dira. Aurtengo txapelketak parte hartze anitza izango du. Egungo txapelduna Peru Abarrategi bertan izango da. Berarekin izango dira ere aurreko urteko finalistak. Oiane Perea izan ezik txapelketari agur esan baitzion 2023an. Azkeneko edizioan parte hartu ez zuten 4 bertsolari egongo dira aurtengo txapelketan. Aroa Zubizarreta, Eliz Zaldua, Izar Mendiguren eta Martin Abarrategi. Denek hori bai txapelketaren edizio ezberdinetan jada parte hartu dutenak. Adin tarte zabala egongo da txapelketan ere. Bertsolaririk gazteena Maili Agirre izango da. 19 urteko gasteiztarrak Arabako eskolarteko bertsolari txapelketa irabazi du azkeneko 3 urteetan. Parte hartzailerik zaharrena bestetik Ricardo González de Durana izango da. 75 urterekin besteak beste Gasteizko bertso eskolako sortzaileetako bat 1982an. Txapelketaren jarraipena urtero bezala Arabako bertsozale elkartearen webgunean eta bertsoa.eu orriaren bitartez egin ahal izango da. Zeitfestek kultura proposamen zabala dakar 3. urtez. Aurtengo honetan gaztearekin indarrak batuta uneko musikaren joera desberdinak batu dira izen handiz beteriko kartelean. Azken albiste honekin iritsi gara albistegiaren amaierara. Hauek izan dira momentuz jasotakoak, bestela ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gorka Urbizuk gaur kaleratutako bakarkako lanaren zatitxo batekin utziko zaituztegu. Ongi izan eta bihar arte. Gabe
bide bat bada, ez da izango hemen, utzi gazteak bakarrik libre. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude, eta ez da gauza bera, nire adiskide. Zain, eguzkiaren zain, eta izarrak ez ederrak dira kaleak, jendearen jantzita. Irten bide bat bada, izan daiteke hemen, utzi gazteak bakarrik libre. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude, eta ez da gauza bera, inola ere. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Trafikoari begira 8an Malmasinen Donostiarako norazkoan dagoen hegoaldeko tunela moztuko da gaur eta bihar gauean. Eta urtarrilaren 17 eta 18an Santanderrerako bidean dagoen iparraldeko tunela ere itxiko da. Aipatutako bi mozketak gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte izango dira. Eta azkenik, behi 34-81 errepidean, Muru eta Gane eta Lekeitio artean, errei arautu batek moztuta jarraituko du hilaren 19 arte, goizeko 8:00 arratsaldeko 6:00 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Ez nuen inoiz pentsatuko estaldura ona izango nuenik? Bagasarrin, txindokin eta larunen, baita Gorbeiaren egalean, Hernion edo izen ere. Euskaltelekin estaldurarik zabalena duzu hemen, eta hemendik kanpo eta gainera 5G ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Beitu itia, hemen zaude, saria jasotzen. Ai, bai, Xabier. Eta hemen etxean, nire medaila gorria jartzen. Tira, beti hau zara. Ui, noski, segurtasun ematen dit. Hau bai saria. Lasaitasunaren saria. Betion, 10 urte zuri ondoan, Eusko Jaurlaritza, Euskadi auzolana. Kaixo, Kristina Gutman naiz, Orekan egiten dut lan, eta banago lan egiten logistika arloko departamentu bat kudeatzen. Azken finean kargu postuak eta horrelako karguak izan daiteke bai, emakumeak gero eta gehiago edukitzea bere presentzia, ez. Baina esan genezake gero IT managerrak edo IT munduan dauden karguak normalean izaten dira gizonezkoak dauzkate. Argi eskuinarekin eta argi aurrera begira eman beharreko urratsekin aktualitateak ez du barkatzen, astelena dugu gaur, astera goaz. Euskal Herria
bide honetan. Errugabetzerik gabeko sententziarik ez dugu onartuko. Intimidazio eta kriminalizazio guztien gainetik bide egiten segituko dugu. Segi ezagun bultzaka, elkarbizitzarako, bakerako bidean. Preso ieslari eta deportatu guztien itzulerara eramango gaituen bidean. Segi ezagun denon artean, konponbiderako hitzak esku artean lortuko dugu. Gabon deizuela guztioi, milaka izan dira asteburu honetan, beste urte batez, urteroko hitzorduari eutsiaz, besteak beste euskal presoen eskubideak eta oro har euskal gizarteak pairatzen duen ezohiko egoera honi irtenbideak, ateak zarrailak irikitzeko ordua dela aldarrikatzeko eta giltzarrapo gehiago nahi ez ditugula aldarrikatzeko. Askotariko ordezkariak aldarrikapenak beste behin ere baina, urruntze politika joan den martxotik bertan bera geratu arren, salbuespen legedia bertan bera uzteko eskakizuna izan da Bilboko kaleetan, 4 haizetara mundu zabalera zabaldu dena. Bertan gainera, Hego Euskal Herriko zein Ipar Euskal Herriko ordezkariak Euskal Herriaren giltza horren erakusleio. Oso positiboa, nik uste dut gaur berriz Bilboko karrikek edo Euskal jendarteak adierazi duena da hemen segitu behar dela eta ezin dela onartu. Oraindik salbuespenezko neurriekin topo egiten eta nik uste dut hemen jendeak nahi duela etxera bide hori ikusi, etxera bide hori kontsideratzen duela elkarla bizitzarako klabe bezala, biktimen rekonozimendua den bezala, eta nunbait guk segitu nahi dugu, egindako guztia hor da, eta hala, nik usut indarra adierazpen edera izan dela berriz Bilboko karriketan milaka eta milaka Euskal Herritar, Euskal Herri osotik batu den jendetza hori eta nazioartetik dugun babes hori eta manifa horrek ekartzen duen sentsazio nola ejan, ez? Sortzen dizun animo hori eta konbentzimendu hori bide honean gaudela eta kostala kosta, bai ala bai segitu behar dugula bide hori urratzen. Urtero, txikitatik. Txikitatik guraso ginta urtero eta aurten beste urte bat ez, unea. Ez da, gidatzen lehenengo aldia bai, baino txikitatik etorri geha, eta etortzen segiko dugu arrazoia daren bitarten. Badia urte batzu bai, etortzen garela bai. Nik uste, baina presoen dispertsioa eta bukatu dela, baina haindikan barruan daudela kontuan hartuta, haindikan apoioi erakustea garantzitsua egiten zaigulako, hona etortzea. Arrazoio, preso eta ieslari guztik etxen nahi ditugula, salbuespeneko neurrik bukatzea, eta ia pausa eman deu, gehienak Euskal Herrin daude batez, eta hori, danak etxean aske dauden arte, tortzen jarraituko dugu. Bengo ze hau bukatu bia da, salbuespeneko egoera hau, etxen ari dian presoekin, bukatu bia da, etxen ari dian 3. graduekin, baldintzapeko askatasunak ez dago eskubiderik, eta bengo ze hau konpondu diako da, gain konbibentzia eta elkarbizitza eta indartzea nahi badugu. Animo, animo. Zuek barrutik jarraitu eta gu jarraituko kanpotik borrokatzen. Maite zaituztegula, gazteok zuekin gaude, eta kanpoan itxengo zaituztegu. Bueno, animo eta aurten bai izango dela azkena. Hau moitxu bia da eta animo asko hor barruan zaiten guztioi eta berrikusten kalian.
Eta guzti honen berri gainera zuzenean eman genizuen, joan den larunbat honetan, Hamaika Telebistak beste urte batez, konpromisoari eutxiaz zuzenekoa eskaini genizuelako, horbestaldean izan zineten, hainbat eta hainbat, askok ezin izan zenutelako, Bilboko kaleetan batzeko aukera izan, baina tira, geuk ere, geure euskarri hori ere eskura utzi genizuen. Datozen urratsak zeintzuk izango ote dira. Joan den martxoan urruntze politika bertan bera geratu arren, hainbat eta hainbat dira, Euskal presoen artean, auzi politikoaren ondorioz, salbuespen egoera batean daudenak, gradu progresioaren zain daudenak, edota 40 urte arteko espetxealdiak izateko arriskuan direnak. Guzti honen aurrean ez du ez, sare herritarrak erronka makala, aurtengoan jauzi kuantitatibo eta kualitatiboak gertatuko ote dira, Ego Euskal Herrian Anaiz Funosasek esandakoen aritik, tira, datozen urratsak, begoatsak, sare herritarraren izenean. Adierazi nahi dugu oraindik aurrera ere, guk lanean segituko dugula, eta ardatzen artean, gure lanaren ardatz nagusien artean,